Bai, gaur hemen Aiaraldea Faktorian eskaini duguna dendu emanaldiko koreografia bat izan da, Hortzimuga, eta Harri-harria emanaldiko bi koreografia, Oman eta Albuk, baina oso moldatuta, espazioari egokituta, eta bueno, gonbidatzen zaituet bai Harri-harria edo dendu edo biak ikustera, askoz ikusgarriagoak direlako, ez? Bai, Harri-harria, Dimegasen Harri-harria filma laburrean oinarrituta dagoen emanaldi bat da, eta bertan lau koreografia dantzatzen dira, eta emanaldia 25 minutu irauten du. Eta dendu aldiz, duen ezberdintasuna da, ba, Orekateiza txalapartariekin eta musika talde osoarekin zuzenean egiten dana, eta emanaldia askoz luzeagoa da, ordu betekoa, eta bertan elementu ezberdinak ateratzen ditugu, ez? Alde batetik polea, bandiak, soka elastikoak, soka semiestatikoak, betitente bat, txingoa, bueno, esaspertzeko garali bada. Matua ez da, hau da, badaude dantza konpainia pilo bat, dantza vertikala egiten dutenak, oso ezberdinak, batzuk lartzen dute natura arloa, beste batzuk performantza, beste batzuk... Konpainia bakoitza bere ezaugarriak ditu eta azkenean bakoitza dator mundu batetik, ez, disiplina batetik. Gure kasuan eskaladatik gatoz eta, bueno, horrela ditzen gara, ez?